pentsatu ginduen gutxi gora bera. Egiazki ezan gabe, baina ulertaraziz egun gertatu zela. Eta, bai, gertatu da azkena. Bi gutu baginikian ez ginoela, ezin ginoela egin aia egin da ez. Zantera gira sintxok bi, utzi gaituzte gure pusken ateratzen. Bukatzu jan ginoela bezala. Gure bukoka ez da existentzia egiten txatutekin, baina horako etxe bizitzak erakusten bai dela, eta gune dugu bat duretzat, eta zer egiteko dugu beste zer egin izkofite. Nango hilabeteetan, ikon dugu zein dugu. Ez, ez da proiektuaren bukaera. Hor, pixkatak itoak gira, beharko dugu pentsatu eta guzti, baina etxe bizitza bat behar dugu. Eta gainat proiektu hori zinez bantan ezagin nahi dugu, beraz eskituko dugu lanean. Okupazio behi bat iragarri daiteke behar badala izteg? Ez dakigu, ikusiko. Isiok nahiz bai ez, baina ez da bere ala izanen, ez dut ari atxizeta, du irako zapare bat, demurak tuko izkutzenak, baina hemen dikutxila udauntan egirik zuko dugu beste zei, irakampoan egunen.